Behar bada ez zara oroituko, baina duela zenbait urte honek den aldatu zuen. Eta gero honek, eta beste honek urrena, eta honek, hau ikusteko asko erabiltzen dugun horrek. Baina hori beste kontu bada. Honek ere den aldatu zuen, eta jakina honek ere bai. Eta orain adibidez, AA da den aldatzen ari dena. Izan ere, bideo hau AArekin egina dago osorik. Baina bada aldatu ezten zerbait, garrantzitsuena trebatzea dela, gaitasunak eskuratzea eta hala aldaketa guztietara egokitzeko prestekotea. Eta horixe da hain zuzen, Bizkaiko Foru Aldundiak eta Euskaltel Fundazioak bultzatzen duguna gune benetan berezi baten bidez, Bizkaia Euskaltel Digital Center. Baina zer da zehazki Bizkaia Euskaltel Digital Center? Zail xamarra da azaltzen. Batetik siglaz beteta dago, STEM talentua sustatu nahi dugu, FTTH-eri buruzko trebakuntza saiok daude, 3D, XR teknologiak eta VR-ak, IoT, AA berriro eta hori guztia hub batean. Eta bestetik, jende klase guztiz beteta dago, gazteak, adinekoak, enpresak, hitzaldiak, trebakuntza digitala, jardunaldiak eta oroar mundu digitaletik kanpo geratu nahi ez duen pertsona oro. Baina hain beteta egon arren, Bizkaia Euskaltel Digital Centerrek beti du lekua iristear dagoenerako. Evoluzioa baita helburua, hots, gunea etengabe egokitzea eta eguneratzea. Teknologia berrietara egokituz, inklusio digital handiagoa lortuz eta hala gaur egungo arrakala murriztuz. Talentua indarre sustatzea eta komunitatea sortzea. Baina noski hori guztia hasiera baino ez da. Eta nolakoa izango da bihar Bizkaia Euskaltel Digital Center? Ez duzue asmatuko. Bertaratzea duzue onena eta hemen ikusiko dugu denok hori. Bizkaia Euskaltel Digital Center. Gertatzen den guztia hemen gertatzen da. Bizkaiko Foru Aldundiak eta Euskaltel Fundazioak sustatua.